Bonjour à toutes, à tous. Je voudrais d'abord Egunon, denori, remercier nos hôtes. hasteko Merci pour votre accueil. eskerrik asko antolatzaileei gu hemen hartu izanagatik, hemen jardunaldi hauetan parte dezagun, eta eskerrik asko parte hartzaile guzti Aurkezpen hau hasteko, Akitaniako erregioari buruz hitz egingo dizuegu. Hemen dauden solaskide guztiei proposatuko diegu Frantziako trebakuntza dispositiboaren aurkezpen bat. Eta gero Midi-Pirene eta Guzilloneko izlariek Europako mugikortasun dispositiboak aurkeztuko dituzte. Beraiena da hitza. Merci, oui, là vous m'entendez. Bonjour à toutes et à tous. Donc ce sera une présentation à deux voix. Egunon. Avec une parité parfaite. Bi ahots izango ditu nire aurkezpenak, biak maila berean, Koraligudanek Akitaniari buruz hitz egingo dizue, eta nik Midi-Pirene eskualdeari buruz, erregioari buruz. Gure lanbide heziketako Frantziako sistemaren antolakuntza nolakoa den azalduko dizuet labur-labur. Espero dut arazo teknikorik ez dudala izango. Hauxe da, lehen eskema, hemen agertzen da gure sistemaren arkitektura orokorra, Frantziako sistema orokorrarena. Gaur goizean, gutako batzuk behintzat ikusi duguneko antzekoa dela, Espainiako trebakuntza sistemarekiko. Gure lanbide heziketako sistemak bizi osoko hezkuntza eta trebakuntzaren logikaren testu inguruan kokatzen da, eta gaur goizean ere horretaz hitz egin dugu. Sistema trebakuntza sistema horren oinarria da, hasierako trebakuntzaren arkitektura bat, nolabait, eta gerora ondore etengabeko heziketa edo trebakuntza dago. Guretzat, helburua da erregio bateko eskumenak aurkeztea zuei, trebakuntzaren alorrekoak eskualdeko Frantziako erregioek badituzte hainbat eskumen alor horretan, baina gure autonomia txikiagoa da Europako beste Espainiako erkidego bat, besterako erkidegoak baino. Hasierako trebakuntza sistema dugu, hasteko. Eta bi bide, trebakuntza bide ditu. Hasierako bidean, bizitza aktiboan sartu aurreko trebakuntza dugu, zentro profesionaletan egiten da, trebakuntza zentro profesionaletan, eta gero goi mailan unibertsitatea dugu. Gero hasierako trebakuntzan Frantzian bi estatutu garrantzitsu ditugu. Batetik hasierako trebakuntza eskolakoa, eta hor sartzen da establezimendu ofizialetan egiten den, eskaintzen den trebakuntza, eta gero beste trebakuntza originalago bat ere badugu, hain zuzen ere gero nire izlariak, beste izlari batek zehaztuko du. Ikaskuntza da. Maila pedagogikoan nahiko bide originala da. Eta lanbide heziketa guztiek bezala, alternantzia eskaintzen du enpresetan. Ikasle guztiek lan kontratu bat jasotzen dute, aprendiz gisa jarduteko. Hemen ikusten dugun moduan, irudiaren eskubialdean, ikusten dugu hori, gero zehaztasun gehiagorekin ere ikusiko dugu. Zen ere, aprendiz horiek dira gure Piremo proiektuaren helburu nagusia, baina proiektu horrek beste modu batzuetako mugikortasun ekintzak ere finantza ditzake. Trebakuntza dispositibo horren barruan, enpresako etengabeko trebakuntza dugu, hori enpresetako trebakuntza planen barruan sartzen da, erregioek lagundu dezakete langileen trebakuntzan, baina erregioetako kontseiluen eskumen nagusia da enplegu eskatzaileen etengabeko trebakuntza lantzea.
horiek dira, horixe da hain zuzen ere gure eskumen nagusietako bat. Sistema dezentralizatua da, gure sisteman erregioek eskumena dute trebakuntza zentro horietan, zentro ofizialetan. Eta zentro horiek arduratzen dira, ekipamenduaz, arduraz, eta 2005-etik aurrera, langile ez pedagogikoetaz, zentro horietako langile ez pedagogikoetaz. Dituzte bestalde hainbat eskumen, baina hori ez da gure ofizioaren parte modu esklusiboan. Bestalde, trebakuntza ere lantzen da langileentzako, enplegura egokitzeko, eta birmoldaketa ere lantzen dugu zonalde batzuetan. Bestalde, langileekin ere lan egiten dugu haien trebakuntza areagotzeko. Etengabeko trebakuntza ere badugu enplegu eskatzaileentzat, eta horietaz arduratzen dira eskualde mailako kontseiluak Midibirreineen adibidez, nahiko volumen antzekoak ditugu Euskal Herriko hegoaldearekin alderatuta, 22.000 plaza ditugu etengabeko ikaskuntzarako, enplegu eskatzaileentzako, eta 2005-etik aurrera beste eskumen bat ere badugu, osasun eta gizarte trebakuntzarako. Hau da, osasungintza alorreko trebakuntza, eskaintzen dugu trebakuntza soziala eta hezkuntza espezializatua. 2005-etik eskualde mailako kontseiluek finantzatzen dute zentru horien funtzionamendua. Eta bekak, eskualde mailako, erregio mailako bekak ere eskaintzen dituzte zentru horietako ikasleentzako. Ikaskuntzari dagokionez, erregioak badu eskumen historiko bat alor horretan, finantzaketari dagokionez, eta zentro horien, aprendizen formaziorako zentro horietan, eskualdeak, erregioak definitzen du zer nolako eskaintza egin behar den, eta hala ekipatzen dira zentroak, eta hala garatzen dira bestelako dispositiboak hartzaile horientzako bideratzen direnak. Besteak beste nazioarteko mugikortasuna ere hor ahalbidetzen da. Nire lankideak aipatuko dizkizue gure arkitekturaren xehetasunak. C'est bon? Oui. Donc bonjour à tous. Donc je vais vous présenter en fin de compte l'image du système éducatif français global et après je vais plus axer Frantziako sistema globala azalduko dizuet lehenik eta behin. Eta gero lanbide heziketaz arituko naiz, horixe bai da gure gaurko bileraren gaia, jardunaldi honetako gaia. Behetik hasiko gara, trebakuntza, nahitaezko trebakuntza dugu hor, eta gero bigarren mailakoa. Bigarren maila horren amaiaran diploma nazionala dugu. Eta hor gerora hainbat bide desberdinetara zuzen daiteke, gazte bat, lanbide heziketara bidera daiteke, edo trebakuntza teknologikora, edo trebakuntza orokorrera bidera daiteke gaztea. Maila desberdinak daude, zentro profesional teknologiko orokorrak dira, teknologia zentro orokorrak, eta horietan diploma bat eskuratzen da. Frantziako batxilergoaren diploma, gure kasuan 4. mailakoa da, praktika profesionalari dagokionez, aipatzekoa da beste titulu bat ere badugula, 5 mailakoa izango litzateke, CAP izenekoa. Aipatzekoa da, batxilergoaren amaieran, irekiera bat dagoela goi mailako ikasketetara igaro alizateko. Frantzian espezifizitate bat dugu goi mailako trebakuntza laburra egin daiteke 2 urtekoa batxilergoaren ondoren. Horiek dira batxilergo laburrak unibertsitatekoak adibidez, diploma teknikoak daude hor. Eta
aukera dago trebakuntza luzeagoa egiteko. Halakoetan ikasturte gehiago dituzten diplomak eskuratzen dira. Horra, aipatu dira, hainbat zailtasun daudela lanbide heziketarako, lanbide heziketan zaila dela goi mailako trebakuntza lantzeak